Testu hau omenaldi txiki bada, herrian memoria historikoa berreskuratzen auzolan ederrean ari den Islada Ezkutatuak taldearentzat. Tiroa burutik sartu zaion, eta ziplo erori da aritzanen itzalpean. Urrutiraino helduko zen estandaren hotsa, baina bera bakarrik izan da fusilatzearen lekuko. Dardar egin diote hankek, eta ustu zaio pentsamendua, lainotu. Ikus ez dezaten, besterik ez du desio, trampa hilgarri hartatik onik atera. Gorpua bildu dute militarrek, eta ondoan prestatutako zulo batera bota dute, lehendik isuri duten beste miliziano baten ondora. Lurrez estali dute zuloa, arrastorik era ez dadin. Ahazturak gainerako egin dezan. Artzainak badaki bere testigantza, mehatxu arriskutsua dela hiltzaileentzat. Horregatik desagertu behar du. Lurrak irentsi halko balu sikiera. Haizeak eraman handatz aldera egaka doazen enara hoiekin batera. Aristian barneratu da, eriotza bezain isilik, ikara bezain geldirik. Ardiak baso gaineko soroan daude lasai, ezer gertatu ez balitz bezala. Pertsonak dozenaka eta zientoka akabatzen arituko ez balira bezala. Eta nork aginduko tezion berari basoan barneratzeko. Orain ez da momentua alferreko kesuetan itotzeko. Arnaz guztia behar du beretzat, barrua ito ez dakion. Baserri aldu da, eta semea ikusi du lehenik, behia jeizetik iritsi berritan. Zer duzu aita, ez daukazu horpegi honik, esan dio, ukuiluko zereginetan diharduen bitartean. Esan edo ez esan, horra barne gatazka. Munduari zabaldu edo sekretua gorde, hilobiraino gorde. Gorde norbera hilobira joateko arriskuari izkin egiteko. Gorde norbere azala babesteko. Bai, ez nago oso katoliko. Sabela nazi antzian zeukat joan den bi egunetan. Sekretua eramango du hilobira, beldurrak lehia irabazita. Baina hori alda bizitzea, hori ez alda izango eriotzari gonbidatzea norbere etxean betirako bera dadin. Gauetako loa arinduz, urrunduz, gaiztotuz, hori alda bizitzea. Hilketa bat ikusi eta iziltzen dena ez alda hiltzailea bezain errudu. Azkar da bilkio burua, azkarregi eta gupida gabe. Frankisten auto bat igaro da baserriaren ondotik. Atzean doazen soldaduen artean ezagutu ditu milizianoak horman akabatu dituztenak. Arroputza alaenak pentsatu du bere artean. Haiek Biba Espainia oiukatuz pasatu diren unean. Urrundu dira, kea eta hautsa arrotuz. Eta baserrian geratu da lekukoa, hitz egin nahi eta ezinean, bere koldarkeriaz lotxatuta. Behiak ukuilura sartu behar dituela otu zaio, ekaitza baitator hegoaldetik. Tiroak entzun ditu berriro, edo entzunarazi dio oroimenak. Tiroak izango ditu betiko bizilagun, kontzientziaren ziztatzaile eta bizipoz ebasle. Bizitzea, aukeratu izanaren ordainetan ezin bizitzea izango du prezioa. Aita, afaria prest da gaztigatu du alabak ukuiluko atetik. Etzeukan algoserik, hasi zuek afaltzen eta laster jungo nau. Erantzun du. Eguzkia ezkutatu da horillo aldetik. Denak berdin jarraitzen du, baina ezer ez da berdin.